Montrealen gaude, Michelin aziarteko enpresak antolatzen duen Mobinon kongresuan, eta inaugurazio ekitaldia eta gero, izan dugu aukera hitz egiteko hemengo alkatesarekin, Valerie Plant Andrearekin, eta gure hiriari buruz hitz egiteaz gain, ze man baitiogu Vitoria Gasteizko liburu bat, guk ditugun erronkei buruz hitz egin dugu, eta hiri iraunkorrak bilakatzeko zer egin behar dugun, ez? Eta alde horretatik ere, esan dezakegu, mugikortasuna oso importantea dela, Montrealen eta Gasteizen. Eta beraz, oinezkoen eta txirrindularien mugimenduak sustatu behar ditugula, eta baita ere garraio publiko modernoa eta elektrifikatua. Beraz, esan dezakegu, hiria, gure hiria, lana egiten ari dela, helburuak betetzen ari garela, eta bide honetik joaten garela, beste lehen mailako munduko hiriak bezala.